Turismoa arrasaten. Arrasate, orain dela gutxi arte, lehen mailako turismo gunea izan zen. 19. mendearen bukaeran, oporrak hartu zitzaketenak, gustura etortzen ziren Santa Agedako bainuetxeko iturburuen urek eskaintzen zituzten onurak erakarrita. Bainuetxeak eta ingurune ederrak politikari, burges eta aristokraten gozaleku ziren garaiko kroniken arabera. Gaur egun Arrasatek bidaiaria erakartzeko arrazoi franko izaten jarraitzen du. Arrasate bidaiariaren gustuko lekua izatearen arrazoi batzuk dira jendearen izaera, historia berezia, geografia, naturaren presentzia amaigabea, aspaldiko izaera industriala eta kooperatibismoaren aitzindaria izatea. Ongi kontserbatutako alde zaharretik paseatzean, herriko historian barneratuko gara oharkabean. Hiribilduaren forma obalatuak gogora ekartzen digu harresi zinguratua egon zela. Hiribilduan sartzeko ateak, kaleen trazatuak, eliza gotikoak, udaletxe barrokoak, jauregiek, parkeak eta plazak ezagutzea merezi duen ingurune bat konposatzen dute. Hiribildu azkain, Arrasatek txoko eder ugari gordetzen ditu. Gure bailara inguratzen duten baso, erreka, mendi eta leku simboliko bereziak ezagutzeko aukera dago, seinalez osatutako bideak erabiliz, bai oinez edo bizikletaz. Herriko auzo ederretara gerturatuz gero, hango usainak, lasaitasunak eta herri arkitekturak daramagun bizimodu zoro honetatik at eramango gaituzte. Arrasatek gainera, mendeetako tradizio industriala dauka, herriko pertsona langileak eraikitako tradizioa historian zehar. Aspaldiko jakinduria hori agerian dago herriko karobietan, mehatzetan eta gaur egungo industrian. Gainera, horrek arkitektura eredu ederrak utzi ditu herrian, industria jarduera indartsuaren isla. Industriaz mintzatu garenez, esan beharra dago, Arrasate kooperatibismoaren hiriburua dela. Pertsona ugari dira herrira etortzen direnak, hemen sortu, garatu eta munduko hainbat lekutan eredu bilakatu den esperientzia ezagutzera. Euskal Herrian egonda, ezin aipatu barik utzi gastronomiaren presentzia nabaria herrian, bai jatetxe zein elkarte gastronomiko ugaritan. Kaleetan, jende ugari elkartzen da, eta orduan herriko kaleak kolorez eta soinuz betetzen dira. Arrasaten, ostalaritza eta nekazaritza turismoaren aukera ugari dago. Gainera, Arrasate, Euskal Herriko bihotzean dago, ordubete eskasean eskura daude euskal hiriburu guztiak. Parke natural garrantzitsuenen atean dago herria, hala nola, Aizkorriaraz, Urkiola edo Gorbeia. Euskal kostaldea ordu erdira eta inguruan ditu Oñati, Arantzazu, Bergara, Elorrio edo Leintz-Gatzaga bezalako kultura eta historia gune garrantzitsuak. Hala ere, onena Arrasatek duen berezko izaeran murgiltzea da, kaleak begiratu, paisaia eta auzo ederrak aurkitu, bertako jendeaz, euskal kulturaz, gastronomiaz eta lasaitasunaz gozatu. Arrasateren izaera erosoak eta ingurune urbano eta naturalak harrituko zaitu.